Ai, oiane, ja estatu batuta zizela, ezeon. Bai, bueno, jakingo bazenu. Ko sari banaketa aste hauez. Aurtengo irabazliek die taldekakun Laia, Oiane eta Mailin. Ja. Zorionak bizkak. Zorionak atzu. Bueno, eta 2008ko Andramasei hasiera emateko, danon batea kantako deu Andramasetako kantue. Ta akordau, ondo pasau, pasatzeke! Oiane? Ai, neska, enpanauten egon. Jo, kroketak falta botako jut ba, Hombre, ez que dauden goxokin. Bai. Txun, hemen kroketak. Ai, amen! Neskak, iturri! Hone!